Uztailaren 6tik 10era, Besta parekidik. Herrikoia. parte hartzaile. Eta euskaldunak. Lesakako San Ferminak. Zein bertzela. Animtu eta etorri. Ameka besta borroka bakarra. Yeah, get it up, get it up, get it up, get it up. Get on. Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise in here. Lesakarra! Besta hauek elkartasun, bakea eta elkarbizitzan igaro ditzagun. Eta gure laitasuna behar handiena dutenekin partekatu. Disfrutemos de estas fiestas con armonía, tranquilidad y convivencia. Y compartamos la alegría con los que más lo necesitan. ¡Hola San Fermín! ¡Hola Lesaca!
pañuelo gorria. Gu pañuelo gorria jartzen dugu pelikulatan eta honistan ikusi zion dugu esportutan eta bakutako jendea agurtzeko eta jendea agurtzeko pañueloak ibiltzen eta guk justu ibiltzen dugu pañuelo kongietorriak emateko, Joseba Aranibarri oen berriki egin jarri zioten pañuelo gorria, nolapat ere urruti egondakoa gure ganatu nahiko gure ganak argi nahiko benun bezala, gure gana lotu senideak gure txekoen ganako maitasunak lotzen gaitu, eta lotzen gaitu, justen guri lotzen gaitu senideen pañuelo txurira, Hori da gure lotura. Lotzerako behar dugu korapiloak. Eta korapiloak balbestan sortzen zaizkigu tripatan, zera, kasu honetan zera. Joseba bezala, senidea goxe graba dagoenean, Baina, bueno, pañuelo xuri hau erabili dugu honiztan, guainikan erabili behar izanen dugu, gure amek erabiltzen dute pañuloa, erabiliteko pañuloa gogetzen dute mauketan. Eta beraien senarrak egiten dute negarren lotxaz pixko bat, hartzen dute pañuloa, gogetzen dute malkoa eta dena segiduen sartzen dute sakelien. Eta seme-alabak aldela ez dugu negarra egiten ez gurasoen entzinean. Lehen horren bezala hori, pañuloa lotzeko erabiltzen dira korapiloak, korapiloak askatu behar dira. Eta askatzeko behar da ahalegina, behar da indarra, behar da lana. Gaur ez da lanerako duguna, gaur da beste eguna da, probestu dezagun indezagun besta, hartu dezagun humoria, hartu dezagun adoria, hartu dezagun indarra, ze gero erare beharko dugu indarra eta beharko dugu lan egin, pañuelo gorri gehiago lotzeko eta pañuelo xuriak behingoz askatzeko. Ez dakigu pañuelo horiek non gordeko txugun, seinale honi izan entzen ez bali magen itxun berriz erabili behar, ez bali magen itxun inoiz gorde beharko. Edo gordeko bagien ditun bakarken gure memorian, edo abestietako letretan edo lakutan. Orduan itziar eta olaia batza abesti bat zuntzak. Dana emon bihar jako, mateban askatasuna.
Uztailaren 6tik 10era, besta parekidik. Herrikoia. Parte hartzaile. Eta euskaldunak, Lesakako Sanferminak. Zein bertzela. animtu eta etorri! Ameka besta borroka bakarra.